gure historiaren atzean zegoena esan, ba hori ba, lan prekarietatearen inguruko hausnarketa bat eta bideojokoaren simbologiak eta erabilita, ba, satira antzeko bat ikia. Eta hori, eta izan da oso esperientzia desberdina sortzaile bezala, ze normalian, labur metrai bat ikeko, ba, orkesten da oso gidoi bat, gidoi itxi bat, eta grabatzen dozu, esauketan dozun leku batetan, eta hori, eta kasu honetan, ba, izan zen, ba, zerotikan eta herriarekin lankidetzan. Orduan, gure kasuan tokautxakun galdakagon grabatzea, ez gemen gu proposatu geben ideia bat, ez gemen esauketan herrixa, eta tokautxakunean, ba, hori bai, ingeben gidoi taller bat herriko historiak bere ganatzeko, gero ingeben casting bat, ba, isa hirurogeita hamar pertsonekoa, orduan, ataratzen dian aktore danak, protagonista esik, ba, ez di aktoriak eta herrikoak dira, eta gero, ba, rodajea ingeben. Berkalkulatzen. Hobe duzu espabilatzea.